Moción de control que presenta el Grupo EH Bildu sobre la Escuela Pública Jakintza. Bai, EH Bildu dauka hitza. Bai, eskerrik asko eta arratsalde on guztioi. Jakintza eskola publikoak denok dakigun moduan, 50 urte baino gehiagoko ibilbidea duen Donostia Antiguoko auzoko eskola da. Zailtasun askori aurre eginez, Antigua auzoko herritar gehiengoren hezkuntza komunitatea da gaur egun. Hala ere, azken urteetan, udalbatza honek ere horrela aitortuta, Antiguo auzoko jakintza eskola publikoak espazio eta baliabide urritasun handia du. Izan duen bilakaera dela eta. Irisgarritasun arazoak nabarmenak dira, eta udala eta Eusko Jaurlaritzaren aldetik hobekuntzak egin diren arren arazoari ez zaio errotik heldu, ez eta behar denean arreta jarri, azken obrekin gertatu den bezala. Uda honetan, eskolan aurreikusita zeuden hobekuntzen obrak, kalte larriak sortu ditu eskolan. Ez bakarrik eraikinean, baizik eta eskola komunitate osoan. Argi dago obraren jarraipena eta hartutako neurriak ez direla txukunak izan, eta espero dugu datozen hilabeteetan obra amaitu bitartean inongo premiari gabe eragindako ezbeharrak konponduko direla, eta ez direla kalte gehiagorik egongo. Hala ere, eraikinean sortutako kalteak haratago doaz. 600 bat haur jasotzen dituen eraikina ezin erabili izana, familia askorengan zaintza premiak sortu ditu. Eta zentzu horretan, Antiguo auzoa eta bereziki gurasoak zein gazteak zoriondu nahi ditugu. Kaltei nola erantzun, pentsatu eta bihotz bero sudur gorri txantxa eskola sortu zutelako. Auzoko familiei sortutako beharrak modu antolatuan eta bihotz zabalik kaltetutako aurrei zaintzarako alternatiba eman zitzaiolako, sormenaz, bizipozaz eta grinaz. Aldiz, gobernuaren aldetik, ardura falta eta eskola komunitatearekiko urruntasuna nabarmendu da. Eta ez da bakarrik udal talde politiko honek uste duena, baizik eta familiek ikasturte hasieratik adierazi digutena. Hori dela eta udal gobernuari eskatu nahi diogu, jakintza eskola publikoak bizi duen egoera bereziaren aurrean, eskola komunitatearekiko gertutasuna azaldu eta eskolako organo gorenetan parte hartzea bermatzea. Antigua auzoko eskola honek dituen beharren aurrean, auzoko zerbitzu eta baliabide publikoek erabilera erraztea. Eta urte luzeetan bizi duten espazioa eta baliabide gabezien aurrean, eskolak etorkizunean hiriko espazio berri batean kokatzeko proiektua aztertzeko bidea berma dezan. Eta horretarako eskola komunitatea eta udalbatza osatzen dugun talde politikoekin elkarlana bideratzea. Hortaz, udalbatza osatzen dugun guztiok, Antiguoko herritarrei bizi kalitate eta hezkuntza duina eskaintzeko ahaleginean alde bagaude, honako kontrol mozioa onartzeko arazorik izango ez dela pentsatzen dugu. Hori dela eta, espero dut guztiok babestuko duzuela hemen aurkezten duguna.